hasi baino lehen argibidetxo batzuk. Momentu honetan saioa grabatzen hasi gara. BBB plataforman gaude. Sistema honen aldeko apustu garbia egin du EUk azken hilabetero urteotan. Kode irekiko web konferentziarako sistema badelako, Linux sistema eragilean oinarrituta dagoelako, euskaratu daitekeelako eta online irakaskuntzarako erabiltzen dugun model plataforma teknologikoarekin uztargarria delako. Konektatuta zaudeten guztiak mutututa zaudete, horrela egongo zarete saioak iraun bitarte, baina gogoratu zuen ezkerraldean txat publikoa daukazuela, goikaldean, eta hori aktibatu ezkero, saioan parte hartzeko eta zuen ekarpenak egiteko aukera izango duzuela. Txat erabili, dinamizatzen lantaldeko norbait egongo da, zuen ekarpena jaso eta horri bide emateko, beraz horrela funtzionatuko dugu eta mesedez zuen audio mantendu itzalita. Behin argibide honek esan da eta saioa grabatu dugula esan eta gero, kaixo, ongi etorri eta mila esker euren izenea solastu EU online hitzaldi ziklo honen 3. Hitzaldira. Han ezarazua naiz, Udako Euskal Unibertsitateko idazkari nagusia, eta 2022. Urtea hasi dugunetik, data boreuil hau ospatzen ari gara, 50. urteurrena ospatzen ari gara, Udak ikastaroen 50. urteurrena, eta urteurrena ospatzeko, plangintza abian daukagu, asko eta askotariko gauzak antolatzen ari gara, besteak beste hitzaldi ziklo hau. Zertarako, erakunde mailan, Unibertsitate eta Euskara uztartzen duen erakunde bat izanik, kezkatzen gaituzten gai estrategikoak plazaratzeko, hausnartzeko, solasteko, eta batipat euren bizioa izan garana eta etorkizunean izan nahi dugun horretan, gure egiteko horren inguruan hausnartzea eta gure ekarpena gizartean azpimarratzea. Unibertsitate euskera, etorkizuneko unibertsitatea, bertan euskerak izan beharko duen papera guzti horretaz, hausnartzea nahi dugu, eta esan bezala hitzaldi ziklo hau antolatu dugu, eta hau da 3. Otsailean abiatu genuen, eta gaur hona ekartzen dugun solasteko gai hau, testu inguru honetan kokatzen dugun beste gai estrategiko bat, iruditu zaigun hau, litzateke online irakaskuntza. Beraz, ongi etorriak eta argibideak eman eta gero, laukote baten artean solastuko dugu, nirekin batera egongo dira Raquel Gamito, Abel Camacho eta Ireida Arriolabengoa, mesedez, 3 piztu zuen audioa, zuen irudia ere bai, etxekoei esan dizuedan bezala, zuen mututurik egongo zarete, eta txat bide zuen ekarpenak egiteko aukera. Kaixo Abel, kaixo Raquel, Horri, Arratzaldeon, kaixo Ireide, zuen mutututa egongo zareten bezala, etxean, gulauro batera egongo gara, une oro egongo gara, zuek gure aurpegiak ikusiko dituzue, ez dugulako nahi elkarrizketa unidirekzionalik, sustatzerik nahi, hau da, solastu nahi dugu, eta elkarren arteko elkarrizketatxoak eta erantzun eta galdoren bitartez ekarpenak eta sustatuko ditut moderatzaile naizen heinean, eta beraz, horrelan hasiko gara solasten, ezta? Gai erakargarri honekin. Arratzaldeon, nire solazkideak aurkeztuko ditut, zuek ere etxeatzoreten horiek jokatzeko zergatik dauden hemen, ezta? Abel Camacho, zu berez ikasketaz Euskal Filologia ikasi zenuen eta urteetan Euskara irakasle bezala, aritu zara naben, nik uste dut, hasieratik teknologia berrien inguruko grin interes eta pasio hori segituan piztu zitzaizun, eta naiz eta Euskara irakasten beti ibili zara teknologia berrietan formatzen, eta horrela egin duzun ikuste dut gaur egun ibilbide luze hau, ezagutzen dugun ibilbide luze hau, kompetentzia digitaletan eta online irakaskuntzan, aditu bihurtu zarelako, naiz eta gaur egun Santurtziko udaletxeko prestakuntza teknikari izan. Baina urteak darabilzkizu kompetentzia digitalen inguruan eta irakaskuntza alorrean formatzen eta beste batzuk formatzen, ezta? Eura etorriz,
aspalditik eusko bazkidea zara, hasierako glotodidaktika sailean bebai, zailburu izan zaitugu, UEU bai zail horretan, erokizu batzutan jardunaldi askoren antolakuntzaren atzetik ibili zara, eta UEU hasieratik online ikastaroen maile izan zara, eta Moodle trebakuntzan irakasle eta bidelagun izan zaitugu, ezikate berezko tituloko zuzendaritza kide zara, eta gure egituran, apurka-apurka, horri bilizarenez, gaur egun UEUko taldera ginen online lerro estrategikoaren arduradun zaitugu. Eta gainera bukatzeko UEUren eredu pedagogikoaren egiletako bat zara Pedro Lonbiderekin batera. Eskerrik asko, Abel, aurramen egotearren. Ireide, Arriola Bengoa, ikasketaz pedagogoa zara, Ireide, eta 2003 urtetik UEUn lanean zaude, UEUko lankidea zara, Ibarko egoitzan zaude, eta bertako egoitza akademikoan aholkularitza pedagogikoaren esparruko arduradun zara. Iaia 20 urte, 2003 urtetik, online lerroa zurekin hasi da UEUn, lerro hori zurekin bilakatu dugu, horren eragile izan zara eta presentzialitatetik onlinera saltoa eman, lehen ikastaroen diseinuekin hasi, eta eman ditugun urratzetan, zu presente egon zara nola ez, eredu pedagogikoaren sorkuntzan ere, urte hauetan noski parte hartu duzu, Abel eta Pedrorekin batera, eta momentu honetan ikasgela birtualaren arduraduna zara, eta zure eginkizunen artean, eta pizkat estrategikotzat jotzen duguna da, online irakaskuntzarako irakasleen formazioa dagokizula eredu pedagogikoaren implementazioari dagokionez bat-ipat. Zerrik asko Ireide. Eta azkenik, Raquel Gamito, hezkuntza zientzietan doktorea zara, Raquel, UPV-ko irakasle eta ikerlari zara, Gasteizen zaude, hezkuntza eta kirol fakultatean, eta, irakaslea zaiz ikerlari ere bazara, IKS taldeko ikerlaria zara, eta talde horretan hezkuntza teknologia, gaitasun digitala, irakasleen prestakuntza, generoa, eta hainbat gai jorratzen dituzu. Eta Abelekin bezala UEUre ekarriz, UEUko lankide ere izan bazara, lantaldean izan zaitugu, urte batzuz, eta UEUko bazkidea zara, eta gaur egun UEUko pedagogia zailburu ere bazara. Orduan, mila esker eta plazerra zuekin gaur solastera etortzea. Bueno, hasiko gara. Esan bezala, solastu egingo dugu eta elkar gure ekarpenak trukatuko ditugu. Bueno, nik hasiera pandemian jarriko dut, COVID-19 mundua eragin duen pandemia eta, mundu mailan ezohiko egoera baten jarri gaituen pandemia, ezta? Gizarte guztia nolabait ukitu zuen eta gizarte horren parte den hezkuntza ere bai, ez? Irakaskuntza ikaskuntza prozesu ulertzeko modua bapateakoa aldatzea eskatu ziguten eta ezagutzen genuen mundu hori aldatu nuzan nolabait, baina poliki-poliki badoa atzera geratzen pandemia eta normaltasun bateruntz bagoaz eta normaltasun horretara itzultzen garen horretan, ari garen horretan, badirudi gauza batzuk ja astutzeko joera dutela, ez ditugula nahi gogoratzea, era hor utziko ditugula, ez? Baina online irakaskuntza etorri den intentsitatearekin eta hori pasako da, ero geratzeko etorri dela uste duzu, Abel. Nik ez dut entzutzen. Ez haitu entzutzen, Abel. Ez? Kasualitatez. Online irakaskuntzaren ezaugarrietako bat. Ez. Ez, eta ondo entzut zaitu, ez da, aurkezpenean bebai, eta zure ahotsa entzutzen zen, eta... Bueno,
Bai, ia konpontzen dugun bitartean, Raquel edo animatzen zara, nire... Kantartu, Abel. Reiniziatzen beti daukera bat. Bai. Guantxe. Online. Orain bai. Bostetan sartu gara proba egitera, online proba eta... Bai, ondo erantzun didazu eta bai. Bai, anek plantutako erantzuteko asmozero. Nik uste, terminologia bere ere aldatu indar genukela kasu, ez? Pandemia aurretik, e-learning esaten gendunean, pinta hor esaten genuen, por ejemplo, e-learning zentzuri zabalenean oso kontzeptu lausoa zela, ez? Ikaskuntza da, baina ikaskuntza bitarteko elektronikoei esker gertatzen zen edo mesedetzen zen edo bultzatzen zen ikaskuntza zela. Baina horrela ulertuta kontzeptua zer ez da e-learning gaur egun. Zertarako ikaskuntza tipotarako ez da erabiltzen teknologia, neurri batean edo bestean, ez? Hori, pandemien ostean, ingurune digitalean bizi gara, ingurune digitaleko egunerokoan ari gara, lanean, aizialdian, lagunartean, familian, eta ikasten ere, ikasten ari gara, testuinguru berri horretan, ez? Horren berri, dauniko, ja ez da, baina teknologia ezberdinez, eta tresna ezberdinez, osatutako kontestu berri horietan ari gara tenkarean bizitzen, beraz, online irakaskuntza, bai, jakina, baina ikaskuntza da, ikaskuntza baino areago, eta ikaskuntza bada, ze ikaskuntza egiteke teknologian ikabe gaur egun, hori da pixat kontua. Horren, karo, eta dela peratzeko, baina eske gure bizitzaia teknologikoa da neurren bigatean, gure ikasteko moduare teknologikoa izan behar da, ez? Eta hortan daude. Espazioak ere, espazioen arteko mugak zeharo lausotuta daude. Aurrez aurreko testuinguru batean, baldin bagaude, lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan edo unibertsitatean, horren teknologian erabilera oso intensoa gertatzen da askotan. Hori onlinea edo aurrez aurrera. Non dago muga? Non dago bien arteko muga? Nik uste, zeharo lausotuta daukagula, ez? Eta horren horregatik, gerorek izango dugun godua hortaz hitz egiteko, ingurune digitalean bizi gara, baina ekosistema digitalean ere bizi gara, ez? Eta hori da neurri batean guk eredu pedagogikoaren berrikusiera garaian ari danean, aurrez aurre daukagun erronka bat. Ikasteko, ikartzeko eta irakasteko ekosistema digital baten diseinua, ez? Beharri erantzungo dien, ez? Horregatik esaten duen irakaskuntza, neurri handi batean ere terminoz arkitua dela. Pandemiak aldatu digo bizimodua, baina baita terminologia ere aldatu digu, ez? Terminologia eta horien esan nahia, ez? Online ari gara, online bizi gara, online ikasten ari gara, irakasten, nahiz eta onlineko akatz informatikoa gertatu dagapeniten, hori da gure bizimodu berria, ez? Mundu hortatik, bai, online bizi gara eta online ikasi, irakatsi eta ikartuko du, hemetik aurrera, onartze ezala zen. Raquel, zerbait esateko asmoa daukazu? Ez ikusten zaitut. Gogoekin, ez? Bai, ni ados nago, Abelekin, ez? Online irakaskuntzaren atzean, kontzeptu horren atzean gauza asko daudela, baina, ulertzen badugu online irakaskuntza, ez egotea aurrez aurre, ez? Betiko, jarriko dugu horreko matxoen artean, betiko irakaskuntzaren ondoan jartzen badugu, nire ustez bai ikusten dugula beste aukera bat, ez? Eta batez ere, nire ustez, gondituko da batez ere etengabeko formakuntzarako. Graduak badoaz, ez? Pixkanaka gero eta gehiago online eskaintza gero eta handiagoa da, baina behintzat gure gertuko unibertsitatei asko kostatzen zaie, ez?
18 urteko ikaslearen profilatik haratago ikustea eta beste behar horiek daudela ikustea. Orduan, hor, nire ustez oraindik pausotxo bat gehiago falta zaigula. Baina bai, pandemiak ekarri digu, ikasteko beste aukera bat ulertzea, eta ez bakarrik ikasteko, edo zen gaurko solasaldi hau da nire ustez adibiderik argiena, ez? Dala 3 urte gauza dura egingo genuke Ibarren, aurrez aurre, eta ezitzaigun ez da burutik pasako agian online egitea, edo oso kasu gutxitan. Orduan, nire ustez gaurkoa, galdera ari erantzuteko adibidea da. Bai, eta gainera adibidez, lausotasun hori edo mistotasun hori edo anistasun hori ikusten askotan, nelakoetan aurrez aurre gertatzen dela saioak, baina baita streaming bidez ematen diela, eta bai, streaming bidez ematen denean ere, horko pertsonek parte hartzaketela, eta orduan, espazio mugak gane batean asinkrono eta kontuek aipatzen ziren behin eta horrez, baina oin bai benetan, Hemendik aurrera ari gara espazio muga horiek gainditzen, ez? Eta baina ez, jarraitu horretan ari garelako neurri batean, ez? Eta era guztietako tresnak, baliabideak ari garelako espazio ezberdinetan batera edo jarraian eta hartzaile eta helburu diferenteekin, ez? Eta hori da pixat, gaur egun bizitun agora honek ekarri duen aldea, ez? Pandemian aurreko eta zen egura bultauta, usak argiagoak ziren, edo nez eta izarte likidoan bizi eta baumanek esatezun moduan, eta argiago zen dena. Horien bana, badirudi, aldatu izagura aldo hortatik. Zailago da ulertzen errealidadea gaur egun. Hezkuntza testuinguruetan, zailago da ulertzen zer gertatzen den, zeratik gertatzen den, eta neurri batean da, horregatik, espazioak lausotu duelako, aiunatzeko aldeak lausotu duelako, tresnak ugaritu duelako, instrumentalismo gutxian askotan jauzen gaelako, ez dugulako erabaki kontziente eta pedagogikorik hartzen, eta hor zurrunbilo batean bizi garelako, neurri batean. Bai, baina, ala ere, testu inguruak lausotu arren, ero terminologia zaharkitua egon arren, ero sinkronoa, eredu hibridoak, hau da, gero, gauzatxoak aipatu ditzazkigu, baina, online irakaskuntza, ulertu nahi dugun, ero gustatuko litzaigukeen, kalitatezko online irakaskuntza horri begirako, ezaugarri minimo batzuk ero, bai zerrenda ditzazkegu, ez? Hau da, aldaketa ero online geratzeko etorri bada, prestatu beharko gara aliketa onduen erantzuteko horri, ez? Eta justu Raquel, 2020an pandemian eta irailean 21 ikasturteko gu euren irekiera ekitaldian, Raquel Gamito, oso eguneroko gorkotasun handiko gai bat iruditu zitzaigun irekiera ekitaldirako, Raquel Gamito gonbidapena luzatu ginean, zuk onartu zenuen etortzea, eta hori zan, ez, 2020ko irailuan geunden, danok etxera, hartu internet konexio bat, hartu baliabide batzuk, eta venga, irakatzi eta ikasi, ez, online, eta zure hitzaldiaren izenburua hori izan zan, ez, online irakatzi edo online biziraun, ez, konfinamenduan egin duguna online irakaskuntza da, edo ez bada, zeintzuk izan beharko lirateke, azetu ero kalitatezko online irakaskuntza baten ezaugarriak, ez, Raquel? Ari bada. Bai, bueno, garai horretan pixkat konfinamenduari buruz ari ginen, baina gerora ere etorri da, holako sistema hibridoak, eta, bueno, gauza oso arraroak asmatu ditugu bidean, eta jarraitzen dut pentsatzen egin duguna izan dela, online bizira. Bai, edo, online irakaskuntza hobetzeko dekalogoan, bai, UOK ekarritatakoa eta gero UOK euskaratutakoa, horre Albert Sagrak esaten du, erabili dela irakaskuntza ez presentziala, berako zondo definizio
online irakaskuntza, egin duguna izan da, irakaskuntza ez presentziala, balio izan digula, une kritiko bati erantzuteko, ez? Eta, pues nola baite egin dugu aurrera, baina hortik online irakaskuntzara, berezko ezaugarriak dituen irakaskuntza mota horretara, pauso asko eman behar dira, eta ugari hartu behar dira kontuan. Batez ere ulertzea, online irakaskuntza ez dela aurrez aurre ematen dugun norabide bakarreko diskurso bat, pantalla baten bitartez transmititzea, edo ez dakit, jarduera bateko enuntziatua ez bidali eta erantzuna jaso, edo plataforma baten bitartez bidali eta gero erantzuna jaso, hori baino gehiago da, gaitasunak egon behar dira tartean, gaitasunak garatze aldera bideratu behar dugu irakaskuntza, ikaslea egon behar da erdigunean, protagonista izan behar da, eta prozesu horren parte. Ezin nahi izan pantalla baten atzean, pasiboan dagoen pertsona bat, hori, da, txapa bat entzutea, ez da ikastea. Eta batez ere, nire ustez, asko alde batera utzi dena, bai konfinamenduan eta berora, egoerak ere horrela eskatu dolako, baina, baliabide digitala genituen horri buelta emateko eta ez dugu egin, izan da taldea. Taldean ikasten dugu, taldean eraikitzen dugu gure ezagutza, eta ez da erabili teknologia hori sustatzeko alderdi, ez dakit, alderdi sozial hori eta emozional hori, nola lortu, gertuko komunikazio hori, emozioetatik irakaskuntza edo testuinguru berri horretan, esperientziak partekatzea, edukiak elkarrekin eraikitzea, eta azken finean irakaskuntzari zentzu bat ematea, talde kohesio hori alde batera utzi dugu, eta nahikoa izan dugu alde batera utzi dugu aurrez aurre, online ere ahaztu dugu, horre aukera bat galdu dugu. Galdu edo ez dugu jakin nola egin, guzti hori bideratzeko formakuntza behar da, bai irakasleen aldetik, bai ikasleen aldetik, horre dinamika eta estrategia digital horiek barneratuta egon behar dira, bai elkarrizketa hori sustatzeko eta baita horretan parte hartzeko. Orduan, ni ustez zerbait azpimarratzekotan hori ikaslea erdigunean jartzea eta talde kohesioa zaintzea. Online irakaskuntzaren parte dela eta nire ustez bidean utzi dugula eta horregatik ez dugula lortu online irakastea eta egin duguna izan da bai, alde batetik teknologia noski, beste batetik pedagogia, edo metodologia eredua eta baina erdigunean pertsona, ez dakit bestiok, nahi duzutenean osatu edo, baina bai pizkat horri helduz eta ja ona etorri gara solastera, hausnartzera, erakargarri egiten zaizkigun, garrantzitsua diren gai estrategikoetaz hitz egitera, euren ikuspuntutik ere ikusten dugu gure adituak, pizkat nola definitzen dituzuen gauzak, ze ezaugarri aldarrikatzen dituzuen guzti lerro honen atzetik, baina, hezkuntzako testuinguruak egia da, ugaritzen doazela, egokitzapen beharra badugula UEUtik ere bai, baina, askotan esan dugu pandemiara UEU pizkat etxeko lanak eginda, iritsi zela, bote prontora iritsi zitzaigun onlinerako saltoa egin beharra, eta nik uste dut, zorionez ere, etxeko lan handi bat, parte handi bat eginda geneukala erakunde mailan eredu pedagogikoari dagokionez, eta hemen dago Ireide Arriola gimendua ere bai, ez dakit pizkat guren ibilbide online, ibilbide hori, online irakaskuntza nola ulertzen dugun, ze eredu metodologiko edo pedagogikoren baitan oinarritzen dugun, eta nola gainditu dugun pandemia, baina nola jartzen garan ere aurrera begira, eredu horretatik, Ireide. Egia esan, aipatu den bezala gehiagoek eta Rakelek, pandemiak eta gauz asko jarri ditu kolokan, ezta? Baina, eskerrak du,
aspalditik hasi ginean, online irakaskuntza lanean, eta horrek lagundu osku, pizkatxo bat, sortu dien egoera berri hori aurre egiten, ez? Ja, 2004an hasi ginen, eta, 2004an oso pizkat ilusio handixaz, baina oso xume, eta, urgaretzen joan zan eskaintza, ez? Eta ja, gero eta eskaintza bukatutu zen ginean, konturatu ginen, azterketu eta pizkat ikastaroa, behar ginula eredu pedagogiko bat, ezaugarri jakin batzuk eukiki edanak, antolaketa batzuk, eta, sortu zen lehenengo bertxinua, 2014. Pizkat bateratzen funtzioa eroki ban bertxinoarik. Eta 2014-2017 urratsak ematen joan zan, lan asko izan, beste nik uste puntu garrantzitsu bat izan zan, 2016an ebaluaziorako errubrika diseinatu zanean, horrek emon zeban aukera, batzera begira, aztertzeko ikastaroak, eta ikusteko ez, zein mailatan eredu pedagogikoan ezaugarriak betetzen zituzten, eta aurrera begirako ikastaroan, diseinatzerakoan, pizkat kontrolareteko aldagai horiena, eta ia zelan eiten gendu zan, ez? Horren ostean etorri zan irakaslearen gida, eta guzti horiekin bitartean, etengabe, joan da eskaintza igotzen, ez? Etengabe prestakuntza asko, baina grabondokoak ere bazitxuen. Orduan, hasi ginen hor, pausotxoak emoten, grabondoko batzuk erdi presentzia, laputxu bat online, eta ja, 2017an, idatzi zan, daukagun eredua, ez? Gurixen zan, pizkatxo bat, testu inguru komplexu batik erantzutia, eta ez bakarrik etengabeko prestakuntza, baizik eta goi mailako ikasketak ere, ez da, lagundokoetan. Eta, orduan, pizkate hor da txilinkatuta, gure erdu pedagogikoaren gakoak zeintzu dien, ikuspegi zabaloa dauko online ikaskuntzari buruz, eta ikastaroen diseinu didaktikoan kontutan hartu beharreko ezaugarria zehazten dira, eta baita kudeak eta irizpideak dira, ez da, eta pizkat aplikauta gure eredua bere horretan, ezikate grabondokan izan lehenengoz bere osotasunean, ez da, eta hortike, horreatzen joan gara eta asko ikasten, ez? Eta ondala, beharnorizmua dela, bere ikaskuntzako masterrean ere aplikatu da. Beti dugu argi zerbait bizia dela, eredu bat, ez dela zerbait itzia, gizarte aldatzen doaz, gauza, beti aldatu da, baina, azken urtietan bizizun dugunaz gehiago, eta eredu horrek erantzunen behar gotzala, aldaketa horiei eta hor sortzen dien hezkuntza premie. Hora, hasieratik planifikau zen, bizitza ziklo bat ekingo zebala, eta printzipioz 3 urtetan berrikusketa egin behar zen. Egia da, 2020an tokatzen zara, baina 2020an pandemia etorri zen. Gure onlineko eskaintza asko inditu zen, beste premia bat sortu zen, eta momentuan lehuk pentsadoran horre erantzutea zela lehentasuna, eta zela berrikusketa horre egitzu zen, baina bitxartean joan gara ikusten, uleun dauen lantaldean gai honetan, ze premia dauzen, ze ulezi, eta espero dugu horten berrikusketa hori egin alizatia, eta dagoeneko egitura didaktikoa ikusten genuen buelta bat behar zebala, eta egitura didaktiko berria masterrean abian jarri da, horren emaitzak eta probek baliozkue berrikusketa horra begira, eta teknologikoki lehen ikadela virtuala zan erdigunea, eta hori ikusten dugu, ikuspegi hori pixka zabaldun behar dugula, eta horretan gauzakutxo bat, ez? Eta hori zen da kurtso bat, ibilera, eta pizkatuan gako, esan guratzuak ero, pizkala hori duta, esaitxu Abel eta Rakelen artean esan da bez. Eta, pertsonetan oinarritutako online ikaskuntza dela, balioetan oinarrituta dago, eta ikaslea jartzen dela ikasketa prozesuaren erdigunean, eta bere parte hartzea funtsezkoa dela, ez? Bera da, protagonista, baina ikaskuntza prozesuak izateko autonomo eta esanguratsua, eskatzen izateko aktibo izatea, horretarako irakaslearen bidelagun bihurtzen da, ohiko roletara pizkat aldatuta, eta ikaslea da
esan dugun, berak hartu behar da ardura bere ezagutza eraikitzeko, baina, aipatu behar bezala Rakelek, izakion taldean bizi gara, soziala gara, eta ez dugu bakarrik ikasten. Orduan, talde oso garrantzitsua da, eta dan guztien artean eraikitzen da ezagutza. Horregatik gure buruko ereduan, hori oso presente dago, eta oso garrantzitsua da interazio didaktikoak, eta sozialak zelan komunikatu, eta, bueno, nik uste dut hori pandemia gorare bagerian itzi dau, hor falta izakula ikasteko, eta nik hori, beti zaten, aurrez aurreko berriz mendeak, baina online nahiko berria da, eta nik uste komunikazioan, eta ikasten nahi egunero, eta hori funtzeskoa dala, ikasleek ikasteroak arrakastaz eta amaitzeko, Eta pixkatxo hori izango ditzak, edo izuten di ikastaroa, teoria eta praktika uztartuz eta errealitateari lotuta, Beti saiatzen gara errealitateari lotutako azken produktu bat ero sortzeko bidean, ipintzea ikastaroan, eta, horretan pixkatxo bat esango nukeola. Nik ez dut zer entzun, baina agian inaiz. Ja, nik ez dut entzun, Ane. Ane, ez da entzuten. Mikro baten duta. Barkatu. Barkatu. Ez, komentatzen nuen, Abel, zuza dela eredu pedagogikoaren egiletariko bat, lehen aipatu duan bezala, Pedro Lonbiderekin batera, urteak hasi ginela, berrikustea tokatzen da, ikasgela virtualaren inguruan ardaztutako zerbait, beste salto batero jauzi bat aurrikusten ari gara, ikasteko ekosistema teknologiko berretan, baina, dirudi, oinarria, jarritako oinarriak hor daudela, eta oinarri horri heltzea dagokigula, kalitatezko online eskaintza bat egituratzeko edo... Nik uste, irideko zen esplika ditu pixat oinarri nagusiak eta Rakelek ere osatu lehen, baina horregatik, bakarrik aipatu, alderdi teknologikotik ikusten duela berrikuntzaren beharra batez ere. Alderdi teknologikotik ikusten du aurrera egitea, ikaskuntza mota guztiak barne hartu izateko. Ez bakarrik ikaskuntza formalari dagozkion jarduera akademikoak bideratzeko, gradu edo gradu osteko edo masterren bitartez. Etengabeko prestakuntzaren eta etengabeko garapen profesionalaren alorrean ere gertatzen den ikaskuntza ez-formal horri ere bide egin zaio. Baina baita ikaskuntza informalari ere, norko ekasa burutzen duenari. Orduan, behar dugu eta sensazioa dugu ikasgela virtuala ohiko LMS horren mugak gainditu eta beste ingurune batera pasatu behar dugula. Eta ingurune horretan, ikaskuntza mota horiek planteatu behar dela, mesedetu behar direla, aukera eman behar zaie gure ikasleei, gure ingurukoei, gure ekidei, gure nahi duen euskaldunari, bide eman behar zaio, aukera eman behar zaio ikasi ahal izateko. Nahi duen, moldean, nahi duela ere. Baina ez hori bakarrik, baita irakasteko lanetan ari garen hori ere. Irakasleon bilgunea, mundu digitalean, nik uste guk mesedetu behar duela ikuspegi teknologiko zabal horretatik. Eta eraberean ere, unibertsitatearen neurrian, ikertzeko gune ere izan behar du. Eta alde horretatik, ekosistema horrek, hirugarren funtzio hori ikertzeko ekosistema digitala, teknologikoa garatu behar da. Orduan, ikusten dugu batez ere eredu pedagogikoaren berrikusketan apostu handia gaua ideia pedagogikoak alderdi teknologikoari hobeto lotu edo erantzun hobea eman teknologiaren bitartez erronkara pedagogiko horiei, eta horretarako ekosistemaren behar ikusten dugun ekosistema osatzen duten elementu guztiek
modu orekatuan bizitzeko modu izango duten, garapen teknologiko berriak ondo egokituko diren aurreko lehendik zegoen egoeran, eta agente guztiok, honetan ari garen kide eta herritar guztiok, gutako bakoitzak betokia izango duen, ez? Eta hori da pixka eta asunta. Zagarri pedagogikotik nire ereduak oinarri sendoak dituela, ez? Dituela. Bai, Ireiak aipatu du, egitura didaktikoari buelta bat eman behar diogula, eta hori argi da. Hori dago, kompetentzietan oinarritutako modu bat baldin bada, kompetentzien gauzapenari begira, pausu bat aurrera eman behar dula, ez? Eta hori posible asko ikasten aitzen definiziotik etorriko dela, eta horren diseinu instrukzionalak ere horri begira jarri beharko dugula. Bueno, baina pedagogikoki bintzat komunikazioa du oinarrian, edukaren oinarrian, eta kompetentzia ditu gero oinarrian, elkarren hartzeko interaziotik sortuko ikaskuntza, baina nik uste dut iritzi pedagogiko horiek edo kontzeptu pedagogiko horiek teknologikoki usatu behar dela, egokitu behar dela. Ekosistema behar dira, ingurune behar dira, ez da, erronka. Ez, azken finean hirurokin, ez, aritzen naizenean nik uste dut oinarriak eta koherentzia pedagogiko hori eta marko horretan asko sinesten duzute eta hori nabaritzen da bai emaitzetan eta hori ere izan daiteke pedagogiari, metodologiari hirurok eta inguruan dituzuenak ere berebiziko garrantzia eman diogulako, baina zu ari zara pizkat ez teknologia edulkiontzi berri bat behar dugu, ez da pedagogiari oraindik ere etekin gehiago ateratzeko eta baliabide teknologiko horiek hobeto jokatzeko ero beste funtzionalitate batzuekin ero, ez? Xuku gehiago ateratzeko, ez da, teknologiari. Bai. Bale, bueno, txata ez dakit momentua da, gero irakurreko ditugu eta tartekatu eta, jendea animatzen da, Pedro Lonbideko urteak dira, ingurunea eta bitartekoak, kaixo Pedro, zure izena aipatu dut gero sartu zara, baina urteak dira, ingurunea eta bitartekoa berizketa plantatu genuela, hortik uste du joango direla bideak, hori da, nola, eta nondik, ez, bai. Claro, hori gunka, takadu, adibidez, besteak bestez, portfolio digitalaren erabilerarekin. Urteak eman ditu portfolioa gora eta portfolioa da, baina ez du bat matu. Nik ez duten garaia dela. Hori momentua dela, behingoz, gure ikasle, gure irakasle eta gure herritarren portfolioa sortzeko eta horretan laguntzeko unea, badala momentua, hau da momentua, ez? Eta orduan, izan gure begirara, ikakera bertzanetik anuntzago zabaltzen badugu, akaso hori izango du orduan behingoz portfolioak pixka bere tokia, ez? Bere tokia. Eta, bueno, hori gine tontoa dipintziarren, normalean, ehatze ere jarri du majara portfolio digitala, amatzen, iaz edo uste dut, iaz edo inbikastu urte, baina portfolioa, universitatean ikasten duen pertsonatek ikasketak amaitzen dituenean, orduan ere, gero ere, portfolio hori erabilian izango du? Bai ala ez. Generalean ez. Ikasketak amaituta, portfolioaren erabilera moztu egiten zaio. Bultzatu bada, behintzat. Gure kasuan, gure ikuspuntutik gazteko ekosistema teknologiko batean bizi bagara, gukutze behar genioke. Gurekin egon ala ez, bideo hori ezken behar genioke. Gure ikasle izango denari akaso, edo bestela ere gugana urbiltzen denari, ez? Horren portfolioa dira, bestelako bat planteatuko du, eta ziko gara, horiko tresnak bestelako modu batzuetan erabiltzen, ez? Osa, portfolio ikaslearena da, erabiltzailearena da, ez da erakundearena, ez da. Horren ekosistema dira, hortik doa, ez, autonomia eman, ez ikasleari, irakasleari, ez?
Bai, hirurok ere aipatzen duzutenean, eredu bat daukagula, etengabe ebaluatzen dena, hobetzen dena, bere gidekin, ez? Baina hor dago bai, ez? Gurekin jarduten duten irakasle horien formazioa, ez? Ahalik eta modu autonomoago batean erantzun ahal izateko guk online ulertzeko dugun modu horri eta ereduari, ez? Formazio horren, ez? Beharrezkotasuna nolabait, ez? Ereduarekiko. Oso ondo. Bai, haber komentatutako alderdi askoia dira, nire ustez, aurrera begira, etorkizunera begira, eta nik bai ikusten dut, gakoa dela, eta ez bakarrik online irakaskuntzaren erronka bezala, irakaskuntzaren bezala, ikuspegi teknopedagogiko hori, gainditzea ikuspegi teknikoa, instrumentala, eta gaude horre, ez dakit, tresnei lotuta, eta hori gainditzea, eta esatea teknologia dago guri laguntzeko, prozesu hori aberasteko, eta erabiltzea horretarako. Eta horrekin batera, eta Abelek ere nolabait aipatu du etorkizunera begirado, gaitasunei buruz ari gara, eta erronketako bat, nire ustez, eta betiko erronka izan, ez dakit, aspaldikoa da, eta ez dakit betirako izango den, baina ebaluazioa. Gaitasunen garapena hortxe daukago, helburu bezala, baina nola egin horien ebaluazioa, nola egin ebaluazio esanguratsu bat, baliagarri bat, eta hortxe nire ustez, agian atera dut gai bat, gaurko saioarekin, baina nire ustez garrantzitsua. Bai, esaten dute, online irakaskuntzari buruz, eta irakaskuntzari buruz bere osotasunean. Bueno, nik esan bat iten dut, esan duenakin Raquel eta Abele banakin, eta ebaluazioen horren duzu erronka handia dagoa, eta azuk aipatu duzu moruenan, irakasleen formazio ere oraindik erronka bat dala, ez? Ikusten dugu, ez dala formazio asko ematen, gaien buruz, urtea dira, baina behar dala, ez oso desberdina, online irakastero aurrez aurre, eta nik uste dut horretan, jarraitu behar dela, eta helburua dela irakasleak autonomo izatea. Da beraiek izatea sortzaile eta eramaten da bena online irakaskuntza aurrera. Bai. Bueno, nik uste dut gauzak hori, hasi gara pizka pandemia nola iritzi ginen, nola eman genion uneko erantzun hori, nola heldu zen ere horra eta nola euskal gizartea eta hainbat erakunde, ezta? Zer gustatuko litzaigukeen ero ze ezaugarriren baitan ulertzen dugun, online izan ero terminologia horren baitan ulertzen dugun irakaskuntza hori, egia da Abelegia pizkat etorkizunen uzgoaz eta hori da bebai solasaldi honen helburua, ez nundi gatoz nora goaz, ez? Eta etorkizunen horren erronketaz hausnartzea, nabaritzen da, talde eragilean dagoera eta berantzat lerro estrategikoa dela, eta nabaritzen da ere bai, margarren urte hurren honetan gauza asko egingo ditugu, lerro ezberdinetan, eta bat bai da webgunea berritzea, irudi korporatiboa landu dugun bezala webgunea berritzea eta ikasteko ekosistema teknologiko horri lekutxo bat eskaintzea, hortik, hasteko, ezta? Baina behin estrategikotasunari itzuliz eta pizkat etorkizunen untz poliki badoa arratsaldea aurrera eta pizkat erronketaz jada hitz egiten hasi zarete hirurok, Abel, talde dagian zaitugu, eta, solasaldi haue bai gauza askoren emaitza da, eta urte hurren auspatzen dugulako ere bada, eta gai estrategikoak eta horretaz hausnartzea gustatzen zaigulako behar dugulako ere bada, baina online inguruko estrategikotasun hori, online pedagogia eta zitzegin beharra gizarteratze hori, zabalkunde horre kezkatu gaitu, eta azken urtietan, tanderagietik, zuzendaritzatik, lerro honi bere biziko garrantzia ematen diogu, 2020ko abenduan ere pandemia
lehen urte amaiera horretan lehen web mintegia, BBB bidezko lehen web mintegia antolatu zuen UEUk, online irakaskuntzari buruzkoa zen unibertsitatek ikasketak euskaraz eta online. Hori posible eta beharrezko zirela plazaratzeko. Eta gero justu urtebetera, Gabon hauen atarian, azaroan, Abel Camacho arduradun, bigarren web mintegi bat antolatu genuen, gaur hitz egiten garen honetaz, online irakaskuntzaren testu inguruak, denetarikoak, eta horietara egokituriko eredu pedagogikoak, hainbat unibertsitateen ekarpenekin, estrategikotasun horren baitan zuzendaritzatek eta askotan aipatu dozu pandemiak auzi metodologikoak ekarri dizkigula eta horren inguruan erabaki kontzienteak hartu behar ditugula, erabaki kontziente horrek dira estrategikotasun horretan zeintzuk dira erabaki kontziente horrek? Ni uste asko bilela, un ikuspuntutik azpiegitura teknologiko sendoaren beharra da, horietako bat. Pandemia garaian, arazo handi bat izan zen, usteren unaz bestaldera, eskola, institutu, ikastola, gehienetan, uste zen, baina askozaz ere azpiegitura teknologiko pobreagoa zegoela. Alderdi guztietatik. Osa, LMS-en erabilera oso zabaldua zelakoan ginen, eta berriz ikusien duen ez, irakatzen prestakuntza ez zela behar bestekoa, eta gure ikasgela virtualen konsistentzia ere, ez zela behar bestekoa, eta genituen bezalako garapenak, audioitzaldiak, eta ordeien konputatzeko tresnak, eta ez zela gokiak. Horren alden estrategiko bat ezik, azpiegitura teknologiko sendo bat izatea funtsezkoa da. Eta hori gertatu izateko oinarrizko zehara software librea izan behar dula. Hora, ezin dela izan software privatiboa, lizentzia duen softwarea pagatu behar dena, zen batean gure zubirotasun teknologikoa zera da hemen, eta ufa usalarria da, Osa, hezkuntza sistema saldu diogu Googleri eta Microsofti. Eta administrazio publiko osoa Microsofti zuzenean. Orduan, ezin du, hola. Ez da posible, orduan. Gure ikuspuntutik nik uste, azpimarratu behar da, software librearen gainean eraikitako azpiegitura teknologiko baten beharra izan behar dela, lehentasunetako bat. Baina, azpiegitura teknologiko horrek erantzun behar dio behar pedagogikoei. Eta erantzun behar die ikasteko modu ezberdinei. Eta ikerketa bultzatu behar du. Eta irakasleen arteko kolaborazioari bide eman behar dio. Eta hori direla, neurri batean laur esan da, aurretik ditugun erronkak eta uegun talde erabietzik behintzat ikusten ditugu. Erabaki konstiente. Horragoaz. Lehen ireitik ez aipatu, baina Moodle-en... Hori da, orain izan behar da, Moodle ez dugu aipatu. Gure LMS-a da eta gure funtsezko tresna da, baina hortik horrela egin behar dugu, ez? Eta osatu, ondo ditu bestelako baliabide askorekin. Bai, lehen ez ireide pizkate honetaz hitz egiten, Moodle ez, noiztik eta zenbat urte eta ez Moodle. Beko, zure entzun gabe, nik uste dut pixkat pentsamentu hori beti egon gala egun, hemen pixkat neukan galdera gabe eta zagatik erabiltzen dago Moodle egun, ez da. Eta atzera begira botaka hasi gara gogoratzen, eta nik uste dut bere garaian, egukoak visionario batzuk izan ziela. 2003an, hasi ziren plataforma aukeratzen, eta beti apostu du software librea, esan behar zen, gure apostua, eta gero euskerara itzultzeko aukera eman behar zuen, ezta? Eta prozesu hortan, Belizien Abel Camacho, Pedro Lombide, Emilio Abajo eta Alberto Abajo eta Emilio Delgado, ez? Beraiek hasi ziren, eta garai hartan bi plataformatoko hau zituzten, nire galdetzen, Moodle edo Claro Online edo, orduan Moodleekin hasiko gara. Eta, horren hasi ginen dugu, eta urte gutxitara, gaien dudan plataforma bat izan da. Nien gogoratzen hasikera, unibertsitateak ordain dutako gazte, eta urteekin,
bueno, hor joan da aztertzen, aurrera txirri, baina azkenean model gailendu da, eta bueno, aukerak ikusten xakozen orduan, pixkat ere konstruktibismoan oinarrituta da, eurekin bat soiala, eta alderdi teknikotik esatuzpan Emilio menperatzen genuen, PHP, MySQL, bueno, eta, bueno, aurrera izan, simplea zala lehenengotan, gero joan da pixkatxo bat, komplikatzen, eta gero daikola atzetik komunitate sendoa. Eta nik uste dut hori gure izaerakin bat doala. Garatzaile komunitate handi bat, eta bai hezkuntzakoa, eta klaro, horrek laguntzen dut zure bai aurrera egiten, eta itzulipena egiteko, Abel Camacho, Joden eta Pedro Kesta sortu deberen Nuel Euskaraz, komunitatea, eta holan itzulizan lehenengo bertxina, eta gaur egun bizirik dau komunitate hori, eta jarraitzen dau itzultzen gauzak, eta beste gauza asko egiten, urtero Nuel Nuklea antolatzen da, ekainako eta marran izango da urten, eta, bueno, nik uste dute orduan asmatu zegoela ueuk, eta pizkata belek esan dauan, join zabaldu behar garela, mugeletik aratago, asmatuko dugula, bide hori dara. Raquel? Erantzun dezaket, iritsi nintzanean uraia Google zegoen. Baina erabiltzaile bezala uste dute aukera pila ematen dituela, beti ere denbora baldin bakazu horiek aztertzeko. Eta guan da pixka falta zaiguna, plataforma baten aurrean jartzen garenean nahi dugu dana jakitea, oso menu errezak, eta klaro, hori ematen digutenean, gero sakontzerakoan aukerak ez daude, orduan, ulertzea tresnik ere denbora behar dutela. Jarri garela aurrean, eta harakatu, probatu, eta nik askotan ikaslei esaten diet, nabil probatzen hau, ez dut inoiz horretik, abez nola ateratzen dan, eta, beraiek ere ikusteko, irakasleak dana ez dakila, inoiz, askotan ez daki ezen, eta ikusteko, tresnak diala probatzeko, eta ikusteko erabilgarria den, edo nahi dugun helburu hori bideratzeko baliagarriak diren, Moodle zentroetan, ustez aukera pila, garatzen dago, eta bersio berri bat datorrenean beti dago, noiz behin falta bota duzun hori. Esan duzunean, hau egiteko, urrengo bersioan, ez da nola, hor batzen da, orduan, ustez aukera, bota den, hor dago beste ronka bat, eta da, irakasleen kompetentzi digitala areagotzeko tresnak eskaintzea, eta guk zentzu horretan lan handia induz urte hauetan, baina hantua egin behar du hendik ere, porque hori dago bere ADN-ean, edakiena besteri eskaini eta partekatu eta irakasteko kompetentzi horren garapen oso mugatuak ikusi ditu pandemia garaian, ezin dagoela, denok kontzientziatu behar dugu irakasle pertsonen kompetentzia behar dela, baita erakundeena ere, eskola, instituzio eta zeren heldutasun teknologikoa ere oso nola nahiko izan da askotan, eta nik uste hori komunikazioaren eta elkarlanaren bitartez espada, ez dela inolare lortuko, balio bidekoa ditugu, falta du bakaso konvergentzia puntu bat garatzea eta nesku modu erresagoan ustea, baina ditugula, dauden tokian daudela, elkarren arteko kolaborazioa eta elkarren arteko lana funtsezkoa da. Ez nik uste hor, uok datozen urteotan lan importantea ingo dula, lan importantea ingo du, esfortzu horiek, hindako alein horiek guztiak, konvergentzia puntu hortara ekartzeko, eta dinen esku sozializateko azken batean guztiontzat izango delako ona, Bai,
Bai, justu hor, lehen ezaugarriak aipatu dizkida zutenean hori nengoen, ez erronkak, baina zeharka, solasaldi guztian zehar aipatu dituzu, ez da, izan ebaluazioa aipatu duzu egin batetan, irakasleen formazioa, ikuspegi teknologikoa eta instrumentala izatea, ez salto hori, ez teknologikoki instrumentala bilakatzeko, orain abelek kompetentzia digitalak, tresnak, eta bueno, komunikazio elkarlan eta konvergentzia horrekin pizka laburbildu daitezke, ez? Nu jartzen dugun fokoa ero, pizka ja zazpirak hurbiltzen dauden honetan, ez? Eta gustatuko litzaidakelako pizkat gero tarte batia ekarpena, gero galderak dauden txatean, eta pizkat bukatu mailan bai, estrategikoa jotzen dugun hildo honetan, online unibertsitate duntz, ez da, azken galdera botatzea, ez da, lehen aipatu dudan bezala, 2020ko abenduan, BBB bidez emandako lehen webintegi horretan, unibertsitateko ikasketak euskaraz eta online, ez? Graduak, gradundukoak, ikasketak, ez? Posible beharrezko. Orduan, unibertsitate ezberdinetako adituak, ekarri genituen, baita erakundeetako ordezkariak ere, kualitatiboki garrantzitsua jotzen zen gai baten inguruan, solasteko ere bai, eta Carles Zigales ere hurbildu zen gugana, bera UOKeko errektore ordea da, eta bere solasaldia, ero bere hitzaldia oinarritu zuen, euren UOKen, Unibertsitate Oberta de Kataluniaren 25 urteko esperientziaz, ez? Kataluniako gizartearentzat UOKek zer suposatu zuen, ez da? Kataluniako gizartearen digitalizazio horretan ze papel garrantzizko eta oinarrizko jokatu duen UOKek eta zelako babesa izan duen Generalitatearen aldetik, ez? Eta, bizkat fokoa etorkizunean eta lerro handi horretan jartzearren abel, hemen Euskal Herrian, ez? Une honetan beharrezkoa da oraindik online unibertsitatea, bideragarria da online unibertsitatea, badago gizarte honi ekarpen hori egiterik? Jakina, beharrezkoa da, premiazkoa da, eta nik ere esango nuke, neurri batean penagarria dela oin arte sortu ez izan. Oin askotan ikusten dugu, nola gure gazteak juten dien Valentziara edo Erriojako Unirotara edo Madrilin inguruko unibertsitate pribatuetara, hemen tokirik ez dutelako, plazarik ez dutelako, ez aurrez ez bestelako online eskaintzetan, ez? Orduan, gure gazte kanpora doaz, ondo da gazte kanpora jutea, ez? Hori ondo da, baina ez da ona, guk eskaintza egokiaz izatea gure gazteentzat, eta argi dago, UOKek Katalunian nazio gisa, Kataluniari egin zion ekarpena, guk ez diogula egin, herri honetan ez dago, baina hortako ekarpenik, baina universitarioan, eta online universitatearen beharra, funtsezkoa da, hor dago, premiazkoa da. Atzeraka goaz eta askoaz aurrera. Pausoak eman ditugu, baina ez dira nahikoak, eta hori ikusuntutik, hori dago, online universitatea beharrezkoa, funtsezkoa, premiazkoa dela, baina, akaso, aukerak, benetan zurtzuk aukerak ez dira oso garbiak une honetan, jorratu ditugu, eta zeitu badugu lan horretan. Eta espero dugu, ez du esperantza faltsurik sortu behar ez da, baina gero bintzat, ideia horri heldu diogu, eta horri helduta zeitzen dugu horrela, ez? Bi estatu diferentetan bizi gara, 3 administrazio diferentetan, eta bat egin da inbatu horrela, eta gure gazte aukera hemen, kalibabezko hezkuntza universitarioan prezio egokian gainera, kursatu alizateko, ez? Eta hori ez dakadu, beharrezkoa da, jakine. Dituko nuke, gazteak, behar dute, kalitatezko eskaintza unibertsitario bat, baina gaur egun gazteak ez direnak baita. Gaur egun ja ikastea ez da 18 urterekin egiten den zerbait, ez? Jende asko dago, aurrerago ere, hain gazte ez denean ere, beste gradu osagarri bat, edo guztiz ezberdina, ez? Beste aurreko ikasketaz guztiz ezberdina
zerbait ikasteko gogoa daukana. Eta gaur egun hori ezin da, klausulanean baldin zaude, beste zeregin batzuk baldin badituzu, aurrez aurreko unibertsitatean parte hartzea oso zaila da. Egunero klasea, goiz osoa ez da bateragarria eta holako profiletan online unibertsitatera jo behar da. Eta guk ez baldin badaukagu gurea, jende hori ari da kanpoan prestatzen. Orduan, gazteentzat beharrezkoa da eta hainbesteak ez garenontzat baita. Bai, eta lehen pizkat Abelek aipatu duena, ez da, guk beharrezkotasun hori azpimarratzen du, garbi daukagu bakarrik ezin dugula, horre konvergentziak, elkarlanak beharrezkoak izango dirala, baina gizarte bezala hau badatorrela, eta lehen aipatu bezala, hezkuntza eta ikastetxeetan nola sartu dan Google, ez bada hemendik egiten kanpoko norbaitek egingo duela, hori bai askotan, olako solasaldi mai inguru eta foroetan irtetzen da, ez, hau badator, eta askorentzat karamelotxo bat izango da, ez? Eta ez bada hemendik egiten eta hemendik babesten eta hemendik pizkat oinarria jartzen bai hezkuntza kurrikuluna eta irakasteko ulertzen dugun bezala, gizarte bezala ulertzen dugun bezala, kanpotik etorriko da norbait eta beste eredu batekin irtengo da aurrera, beste presio batzuekin eta beste hizkuntza batzuetan, ez? Hori da. Bueno, oso ondo, nik uste dut, zazpira dirala, bizkat iragana, nola iritsi gara pandemiara, ezaugarriak, pedagogia, ekosistema, erronkak, bizkat, osatxuak irten dirala, ni pozik nago, ez dakit paso emango dio bizkat txata irudikatzen hasiko naizia, hortik ekarpenen bat ero dagoen, ez dakit zue bizkat, zabaltzen dut, Pedro Lonbide, guren ikasteko jarrera, azpimarratu behar da, eta Moodle aukeratzea, eta ondoren etorri diren asko, horren adierazgarri dira nire ustez, ezta? Hori pizkat aipatu duguna. Ainoa, irakur dezakezu, ez da guztiok, ez da? Mantzo irakurtze baina. Orain unibertsitatearen beharra, nazi ikuspegite jorratzea, elkarlanetik etorri beharko da ezinbestean. Ezinbestean, argi dago. Bai. Pero que aipatu du, Rakelek edo haintxe komentatu berri. Bai. Ez, Josep biak batera dizela, bat irazen eta bezaitzen. Rakelek oso ondo azaldu, ez bizitza osoan zarrepikazketa korritu, eta guk horri ere mon behar dio soluzioa ez, baina bai bintzat, aurrakoak gauzatu alizateko modu ez, ezken joan, gula. Bai. Oso ondo, ez dakit Txireide, txatean badirudi jendeagia dakit, nik uste dut tamainak bai, ez da? Ordu bete izan da, solastu dugu, eta gainera hau ez da izango ez azkena, eta, solastu dugu hemen izango dugu, urte osoan zehar, eta ikerketa, komunitatea, udak ikastaroak, argitalpen gintza, hainbat dira, jorratuko ditugun gaiak, hilero gai bat esan dizuedan bezala, eta, olakoak bai, hausnarketatik irtendakotik, material honekin bai zerbait egin nahi da, urte hurrenean gaude, gure proiektua indartzeko, erreferentzialtasuna azpimarratzeko, eta halako gaiekin bai, eragile izateko, ez da? Lehen solasaldian, 50 hamarkada, Iñaki Alegria, Lore Herriondo eta Xabier Rizazirekin egon ginen horretan, ez? Gure erronkak, ez? Unibertsitateak azkenean gizartearen premiei erantzuteko dago, ez? Eta hor, gure alea, gure ekarpena egiteko presgare, ez? Eta online unibertsitatean eta online irakaskuntzan. Ere, ez dakit zirukote, zehoz egeitzerik nahi dozuen, Pero hemen utziko dugu. Lazer bat izan da. Asko guztura egonaz eta jarraituko dugula online unibertsitateko bidean lanean. Vale, oso ondo, oso gustora egon naiz, Pedro Lonbide, Aitor Bengoetxea idazten, eta, hor utziko ditugu danak agurtzen, eskerrik asko daneri, eta mila esker, horrego Eta izailan izango garela, ez, berriz ere, ezin da aurreratu?
Egiza. Izango gara. Egiza da, testuinguru pedagogikoetatik eta gerora beste gauzatxo batekin, ezta? Bai, baina zingu horretu. Ez, baina egia da, eta eskerrik asko, Abel, udako ikastaro oso borobil batzuk antolatzen ari garala, eta elkarlana sustatzen, eta kezkatzen gaituen gaiak plazaratzeko asmoz, jardunaldi formatuetan, eta gauza politak, ezta? Gauza politak eta erakargarriak eta emankorrak izango diranak. Besteak beste, Abelek eskuartean duen hori. Bueno, mi esker, danoi etxetik, mi esker. Eskerrik asko, agur.